Bueno, lehenengo zeta behin esan behar dugu sorturentzako itxaronaldi luzea izan dela, baina poza ematen digula gaur egin dugun bezala beste indar politiko batzuetako ordezkariak gure etxean hartu alizateak. Guretzako pozgarria da eta hori izan beharko litzateke egoera politikoa normalizatzearen adierazle bat. Oraindik ez da gutxia ere guk nahiko genuken bezain normalizatua, eta batzuetan ere egia da baikorrak izateko arrazoi gehiegi ez dugula topatzen, baina gaurkoa adibidez hori bada urrats bat norabide horretan, eta guk horrela baloratu nahi dugu. Alde horretatik adierazi nahi dut sorturen izenean gure eskerona EAJ-ko ordezkariei gaur bilera honetara etorri izanagatik, gure egoitzara etorri izanagatik. Eta gaurko bilkura gure ustez baliagarria izan da gure arteko, gure indar politikoen arteko harremana formalizatzeko. Ez dira harreman berriak ez da gutxi hau ere, baina harreman horiek formalizatzeko pauso izan da eta guk horrela baloratzen dugu. Beste alde batetik, gaur zertaz hitz egin dugu eta zertaz ez dugun hitz egin, hor sortuk diagnostiko bat partekatu nahi zuen Eusko Alderdi Jeltzalearekin. Diagnostikoa izan da batez ere egoera politikoaren inguruan eta Espainiar Estatuaren egoeraren inguruan. Alde horretatik guk Eusko Alderdi Jeltzaleko ordezkariei esan diegu gure ustez PPek eta PSOek erabaki dutela Espainiar Estatua bigarren transizio batean sartzea. Eta gure ustez transizio hori egin nahi dutela aurreko transizioaren oinarriaren gainean. Hau da, Euskal Herria nazio gisa aitortu gabe eta alde horretatik dagozkigun nazio eskubideak ere kontuan hartu gabe. Pentsatzen dugu, transizio horretan, bai Kataluniarentzat, bai Euskal Herriarentzat, Espainiar Estatuaren asmoa dela, behin betiko erabakitze eskubidearen atea iztea. Hori da bere haien nahia eta hori da gure kezka. Eta kezka hori, bindar politikok partekatzen dugu. Bat egiten dugu, kezka horretan eta alde horretatik guk argi eta garbi helarazi diogu gaurkoan Eusko Alderdi Jeltzaleko ordezkariei gure prestutasuna elkarlanerako. Elkarlanerako prest gaude, EAJ-arekin beraien partetik borondate eta prestutasunik baldin badago, gatazka politikoaren konponbidean urratsak adosteko eta emateko, eta Euskal Herriaren nazio eraikuntzaren bidea ere elkarrekin egiteko. Hori da gure asmoa, hori da gaur helarazi diegun asmoa Eusko Alderdiko jeltzaleko ordezkariei, eta beraiek onartu dute kezka hori konpartitzen dutela, eta alde horretatik borondate ona, borondate baikorra, borondate positiboa erakutsi digute bide hori asterakoan. Eta hori da gure asmoa, urrengo bileretan eta hori izango da gure asmoa, bide horri nolabait segida ematea. Eta gutxi gora bera hori izan da gaurko bilkurak eman duena.